Joan den urtean izandako arrakasta ikusita, aurtengo sortu zank tailerretako bat antolatu da argazkilaritzaren zalei zuzenduta. Itzordua Bilboko 7 kaleetan izan da eta arratsaldeak denetarako eman du. Teoria ikasteko, baina baita kamera eskuan hartu eta praktikatzeko. Guazen ikustera nola pasatu zuten gure argazkilari gazteak. Gaur argazkilaritza tailerra bigarren eguna, ezta? Bai, bigarren eguna gaur. Atzo beste 2 orduak egiten beste talde batekin eta gaur ere beste 6-20 personaz, bai. Eta zelako esperientzia izan da, atzo eta gaur? Ondo, egia esan, pizkat zalantzak zer nondik egin edo ia gustura egongo diren, baina neko gustura egon direla uste dute ikastera guztian, 2 orduetan. Gero, zuk erakutitako teoria praktikan ipintzeko orduan, guk oso gustura ikusi ditugu, barrezka eta ikasten, segero argazki batzuk ere ikusi ditugu, eta benetan aplikatu dute zuk erakutsitakoa. Bai, helburua esan teknika eta guzti hori kameraren teknologia ezagun albo batera ustea, bakoitzak bere kamera dauka, beste batzuk ez daukate kamerarik, mugikorrarekin ateratzen dute, orduan hori albo batera utzi eta konposizioan zentratzea esan helburua. Eta horretarako, nozio batzuk ematea ere, gaur dan hasta ikasten, gaur ikasten diren gozazko gazten dira, baina puntetxo batzuekin ere etxea emateko, noiz baditu hori errepasatu nahi badute edo, eskura eukideko. Eta uste dut, ere hemen azkenengo ordu bete izan da teorikoagoa eta bigarren ordua praktikan ere jartzea izan da helburua. Euren artean batak besteari argazkiak ateratzen egon dira, emandako nozio batzuak praktikan ipiniz, eta uste dut nahiko gustura egon direla eta egin dutela. Neskak arratsaldeon, zelan argazkilaritza tailerrean? Oso ondo bai. Zer kontatzeko, holan bitxikeriren bat edo, zer ikasi duzu gauza berria eta? Argazki motak eta argia eta horrelako gauzak. Zuek zer ekarri duzu, bakoitzak zuen bideokamera bat orain argazkiak ateratzeko? Bai. Eta zelako esperientzia egiten jatzue arrapasanken egiten diren iniziatibak zer egiten jatzue? Oso iniziatibak onak dira, nik pasadan urtean etorri nintzen eta urtean errepikatu egin dut, ze gustatu egin zitzaidan. Orduan ez da lehenengo bidarra, zatozela? Pasadan urtean ere. Eta zer zuek laurok lagunak zari edo hemen ezagutu zari? Hemen ezagutu gara. Gainera hori, argazkilaritzari buruz ikasi eta gainera lagunak egin, Ondo ez da? Bai. Sariari buruz. Pisu handia dauko edo zueri bardin jatzue. Argazkiari buruz ikasten etorri sari eta gero hori bigarrengo gauza bata edo zer? Gauza animatzekoa da hori diruena, baina jendea ezagutzeko momentua da eta ondo pasatzeko ere. Oso esperientzia ona da. Eta etxetik ateratzeko eta gauzak desberdinak ikasteko ona da. Neskak zer egiten zabiltzate hor, zapatari argazkiak ateraten? Gorputza nataldeak argazkiak atera. Hori esan dutzue gaurko maisuak? Bai. Zer ikasi duzue zuek tailer honetan, zer atarako zenduen aberasgarri modura gaurko tailerretik? Dena, ez dakit. Gauza asko ikasi ditugu. Argazkiak ateratzeko moduak, bai, desberdinak. Eta zertzuk ikasi duzue gaur gauza barrizak? Airearena eta, batzutan nola erabilalda eta aire temperatura. Eta oin praktikan ipintzen zauz ez, da? Estena desberdinetan probatzen eta pose desberdinak ere probatzen. Zer ikasi duzue gaur hemen tailerrean?
Denetarek ikasi dugu pizka bat, ez dakigun gauzak adibidez ikasten, adibidez planoak nola atera, panoramikoki eta argazkien modua adibidez nola kontrolatu. Oso ondo. Eta interesgarria iruditzen zaizue, tailerra? Bai, ez horregaitik apuntatu gara. Orduan, zueri argazkilaritza asko gustatzen jatzue. Bai, eta argazkiak nola ateratzen diren ikasi eta hobeto ateratzeko. Orduan, teknika nahi duzue ikasi, ezta? Hori da, teknika. Orduan, argazkiak gustatu baina teknika jakitzia garrantzitsua dela uste duzue argazkiak ateratzeko momentuan? Bai, nik uste dut, gehiago eta ikasi gero eta hobeto aterako dituzu argazkiak. Dena da teknika zein esku onak hartzea edo begirada ona badaukazu argazkiak nola lokalizatu eta atera. Eta ze mota, ze gauzari gustatzen jatzue argazkiak ateratzea? Ez dakit, beguale paisajei edo ez dakit, ze gauzari gehien gustatzen jatzue? Bueno, denetarik lagunekin, adibidez, argazkiak, bai edo paisaje bat, joten gara hondartzara, edo mendira, edo horrelako zer gauzetan, edo monumentuak, edo... Eta sariari buruz zer dinozue? Zelako saria dago gaur? Gaur eta, sortu zank denetan. Bai, gehienetan irabazi edo ez irabazi goaz pozik, zagaitik gauza berriak ikasi ditugu eta uste dut jende berriak bebai ezagutu dugula. Hori da. Zer da, lehenengo bidarra Harrapasankeko sortu zanko atera etortzen zaretela? Bai, da lehenengo aldia probatzeko eta ezagutzeko gehien bat. Eta ze gustatzen jatzue hau antolakuntza hau? Uste dut da modu bat gazteei esateko modua gauza gehiago dagoela. Osak, zuentzako super garrantzitsua da olako gauzak egitxia Bilbo mailan, ezta? Bai, nik animatzen dizuet Harrapasak probatzeko zergatik oso divertigarria da eta gainera denbora pasa da divertigarria guztientzat. Hau paneskak arratzaldeon, zuen izenak? Julia. Eta Isa. Eta zer ikasi duzue? Goitik ateratzea argazkiak eta betik ere bai. Zuk pentsatzen duzunean aire pizka bat utzi behar duzu. Eta, gauza bateri begiratzen duzunean zentratuta egon behar da. Koloreak eta argia ere bai oso importantea dela. Argazkirentzat eta ez dakit. Zuk etorri sarie, argazkilaritzari buruz pixkat gehitxuo ikasteko, ezta? Nik ere bai apuntatu naiz bitxigintzarena. Orduan bat baino gehiagotan apuntatu zarete. Arratsaldeon, kaixo. Kaixo. Nortzuk sari, zer zaudete egiten? Argazkilaritza tailerrean. Eta zer ikasi duzue gaur? Argazkien ezaugarri batzuk eta orain gaude frogatzen. Orain sosketa egongo da, 250 euroko bono saria, Orduan, 250 euro horiek norentzako izango diren urduri, edo? Ez, bai, Nik kulparik ez bota, Ai, zein hartuko. Leire Goya! Txalme bat! Leire, zorionak, Eskerrik asko. Pentsaten zendun irabaziko zendula? Ez.
Eta, zer? Zer pasatzen jatzu burutik? Zer egingo duzu horrekin, diru horrekin? Nire lehengusinarekin erosiko dugu gauza bat, biontzako. Bai, Eta zer? Igual argazki kamera barri bat edo? Ez dakit, orain. 250 euro asko da, Ondo pentsatu, Bai. Orduan pozik ez da? Gurasoi esateko zer irrikitan? Bai. Vale, ba, disfruta. Eta venga, sorionak. Agur!